Kezka bat izan nuen lehenengotan, aintzat hartzekoa sentibera izan ez gero. Ea posible ote zen negar egitea benetako begirik izan ezean. Negartia naiz eta. Lantua beharrezkoa zait neure buruari irakusteko pertsona zintzoa naizela. Halaber, dagozkidan gertaerei trascendentzia emateko ere balio izaten dit. Neurkera fidagarria iruditzen zait. Lehenbiziko begi faltzua janztea kalera biluzik irtetearen parekoa iruditu zitzaidan. Lotzak, baina, ez zuen iraun. Aurre ikuspenen eta emaitzaren arteko bataz bestekoa eginik, nago sortea izan dudala nire perlarekin. Egungo protesiak individualizatuak izanik, natural samar geratzen direlako, ez antzinakoak legez. Dena den, gizon batekin lehen aldietan oheratzen naizenean, kontu zibiltzen naiz begia dela eta. Betasalen presia ezin denez erabat kontrolatu, gura ez izan arren, esker begia erdi irekita geratzen zait, baita lo nagoela ere. Larrua jotzeko orduan kontzientzia izaten dut alerta, begiak ganora asisteko. Ohituta ez dagoenari txundigarria gerta dakioken nire begi biek, une oro bikien moduan jokatzen ez dutela konprobatzea.